Hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzan, gure plan estrategikoa lantzeko, Euskararen gizarte erakundeekin lankidetzan hasi ginen, plan estrategiko hortan, eta hortik ikusi genuen komenigarri izango zela partaidetza prozesu bat abiatzea, bain zuzen ere biziberritze prozesuak berak bizi dituen zalantzei edo galderei erantzunak elkarrekin bilatzeko. Partaidetza prozesu hortatik sortu zen baita ere ez bakarrik gure arteko hausnarketa bideratzea, baizik eta sortu zen ambizioa igotzea eta aldundiaren aurrekontuen analisi bat egitea, hain zuzen ere hortik antzemateko euskeratik ze erantzun eman daitezkeen aldundiak dituen premiei. Eta horrekin euskararen presentzia eta euskararen biziberritzeari jauzi berri bat eman, eta aldi berean euskararen gizarte eragilei ere aukera berriak irekitzeko. Putzu berri egitasmoa planteatu genuen, hortan aritu gara lanean, gaur euskararen foroan putzu berri lehenengo fasearen emaitzak aurkeztuko dizkiogu foroari berari, eta abiatuko dugu partaidetzaren bigarren fase bat, ondoren putzu berri etorriko da, 2017an jarraituko dugu 16ko dinamika horrekin, ikusten dugulako lankidetza hori hurbiltzen dela eta nolabait bihurtzen ari dela kasu aurreratua, gobernantza estilo berri batena, gobernantza elkarlaneko esaten den horrena, eta neurri batean euskararen inguruan dagoen herri erakunde eta gizarte erakundeen arteko lankidetza bihurtu daiteke gobernantza elkarlanekoaren adibide aurreratu bat. Gutxienez, interes eta ilusio handiz ari gara hori esploratzen, eta ia emaitzak balekoa diren guretzat eta euskara biziberritzeko, eta baita ere aldundiaren gobernantza estilo berriai laguntzeko. Euskara ez da euskararen arloari bakarri dagokion gauza bat, haizik eta gizarte osoari eragiten diona. Horregatik euskalgintzatik eta Gipuzkoako Foru Aldundiko foro honek azaldu zigunean edo eskatu zigunean euskalgintza ere zabaldu egin behar zela diputazioko gainerako lerroetara eta gainerako kabinetara, iruditu zitzaigun oso ideia ona izan zitekeela, eta abiatu ginen putzu berri proiektu honetan. Ez da, putzu berri proiektu honetan aukeratuak izan ginean euskararen forotik 5-6 lagun parte hartzeko, eta aldundiaren zuzendaritza desberdinetan, alor desberdinetan ikusteko ze aukera zegoen bertan eragiteko, eta euskalgintzak eta euskara etziran gainerako departamentuetatik elkarlan bat egiteko. Horrela ibili gara berrikuntzan, ekonomian, gizarte politikatan eta funtzio publikako zuzendaritzakin harremanetan ikusteko beraien lana zein den, beraien jarduna zein den, eta euskalgintzatik ze aliantza edo ze elkarlan egin ditzakegun beraiekin. Asmoa da, euskara ez bakarrik euskara zuzendaritzarekin lotzea edo kulturarekin, baizik eta zehar lerro moduan kabinete guztietara iristea, sail guztietara iristea, eta txertatzea gizartearen ere beste alderdiekin. Ez adibidez, ni egon nintzen gizarte politikako zuzendariarekin berbetan, eta ni beste kide batzukin bertan hartu genuen parte, eta ikusi genuen ze jardun daukan zuzendaritza horrek eta ze premia izan ditzaken berak eguneroko lanean, nola egiten duen lan adingabekoekin, erabeekin, bazterketa arriskuan egon daiteken personekin, eta horientzako, baita ere, persona guztia horientzako euskara ze inklusiboa izan daiteken gizarteratzeko eta gizartean txertatzeko. Orduan, horra dibidez sortu daiteke hildo bat eragiteko eta elkarlan egiteko, uste dugu, besteak beste interesgarria izan daitekena, ez bakarrik euskalgintzarako, baizik eta gizarte arlo oso baterako, beste modu batean behar bada euskaratik kanpo geratuko litzatekena, eta kasu honetan baita ere gizartetik kanpo geratuko litzatekena.